Zutik genuen jarrera berbera bilatzen dugu etzanta ere. Oksipitala, sorbaldezurrak eta sakroa egonen dira kontaktuan lurrarekin. Pikarekin zeuden bezala. Oinak aldaken zabaleran eta pelbisa jarrera neutran egonen da, baldin eta sakroa eta sorbaldezurrak bermatuta dauden. Arnasketa Halloween egin behar dugu. Ikastarotan ese eta solasten dugu. Zeharkako gihar abdominal aktibatuko dugu, gure jarrera kontuko duena. Horrela dena hobeki funtzionatuko du eta sabelaldeko gerrikoa aktibatzen lagunduko digu. Zertan datza? Arnasa hartu, saiatzek ireki, saiatu irekita mantentzen, zoru pelbiko aktibatu, xurgatu eta arnasa bota ese soinu eginez. Eseak suabeak dira, saietzak irekita mantentzen saiatuz. Eta gerrikoa aktibatzen doa. Hartu arnasa, bota arnasa ese. Eseak arrasapalak dira, saietzak irekita mantentzen saiatzen naiz. Arnasa hartzerakoan ireki eta mantendu irekita ese apal bat askatu bitartean. Arnasketa hau indarrariketetan ere aplikatu daiteke. Sentadiak egiterakoan adibidez, baita besoak indartzeko ariketetan ere.